Detektibearen lanak jazarpena egitea dakar jagoletza. Superbilau bat. Nori jubadu bada. Txirt naiz, txirt detektibea. Bueno, oraindik ez. Superbilauaren atzetik nabilenean, zuk eztiaren arana zaindu behar duzu. Orain noragoaz? Gu ezkoa, signora. Patrullatzen ari gara. Oh, eta non patrullatzen ari gara? Galdera zuzena zergatik da. Ezer txarrik gerta ez da dino. Baina hemen ez da inoiz ezer txarrik gertatzen. Lapurtu egin dute. Esan nizun. Krimen honek eztiaren arana txunditu du. Jainko arren! Urrezko erlauntza lapurtu dute? Ikaragarria! Mendeko krimena! Bai, hori uste nuen. Zure laguntza behar dugu! Hori da jubaduak egingo lukeena. Zentsura du jubadu bat. Nik atxilotuko dut. Gaur egun ere inork ezin du esan zeitxura duen jubadu bat. Nora zoazu, mutiko. Herriko detektibearen laguntzailea naiz. Eta nork eman dizkizu kargu hoiek guztiak. Barruan dagoela sentitzen dut. Sartuko gara eta gero errefortzuak eskatuko ditugu. Txir detektibea eta urrezko erlauntza.